Nabari da, bergara esnatu dela, zigor, mira, eman bulta. Bera, ja, badagoela girua, hauek gauez ederkilo inda, eta egun aprobetxatzen. Eta alderantziz ere badira. Eta bera, hombre, gaztik! Zer moz, egun hon! Zer moz gaua, luzea jundala? Bueno, hortxe. Minarpego nago, kazu? Zein eta juna izalako etxera. Gaina, oi begitzarrak. Zigor, bira, oi begitzarrak. Hau zetan da, mirada felina edo. Bueno, mirada felina bai, baina, aizo, erronka zalea zera? Erronka zalea edo? Bai. Bost baiet saioa, galderak, erantzuna, pipa, diru irabazi, bai ala bai? Bai. Bai? Pentsau ez. Pentsau ez? Bai. Bost baiet zerdun? Postatua. Hau txollo, guazen? Hasiko gara? Por cierto, pañuelo hori lortzeko, zein bar da? Bergarako jaizeta gehiago, etorri. Bai, gehiago? Bueno, etorri naiz jaietara, baina lan eitea. Bega, azaitezen. Denbora, zer da Bender Futurama telesailean? Zer da Bender Futurama telesailean? Ez da git. Pues galdetu! Bender Futurama telesailean. Robota. Robota. Robota, bega, denbora. 6 segundo, besteik ez. Vale. Baina zelantzi izan duzu eta norbaitik galdetu. Zertzen, laguna? Bai, kuadriakoak. Vale, robota, diozu? Bai, robota. Entonces, Bender Futurama telesailean robota dela? Bai, ez dakati da ipez, hasi que fichatzen nahi. Bai, ez dio, oso, 1 euro. Txaloto. Ez arraba! 20 euro, azteko ez da batera izki. Vale. Bueno, por cierto, izena? Raiza. Raixa. Bai. Raixa. Hori ez da errege bat edo errege baten izena? Gorbatxofen Andria. Hori da, Raixa. Eta hortik handator izena? Periodikoan ikusi zean Gustavo Jakon, eta... Bueno, ura baina askoz ere guapaga eta listagoa zega. Azkarregoa, 6 euro. Ikutu ezagun, denbora. Zein hiriburutan jaio zen Mikel Laboa? Mikel Laboa. Titata, bega, azkar. Barkatu. Kizuen Mikel... Bega, azkar. Mikel Laboa hiriburutan jaio zen. Mikel Laboa hiriburutan jaio zen, ez da zu jakingo. Donostian. Mikel Laboa hiriburutan jaio zen badakizue? Mikel Laboa, nun jaio da? Bak esan dugu Donostian, dezuena? Bai. Bizkaitarra izango da, Donostiarra izango da, Gipuzkoarra izango da, 54. Barkatu, programa aterako da. Bakizun Mikel Laboa hiriburutan jaio zen? Mikel Laboa, bai. Mikel Laboa Gipuzkoan. Hiriburu, ze hiriburutan Donostin? Bai? Bale, eskerrik asko. Julian, nun dau? A ber, Raixa? Donostin. Bai, denbora, minutu bat eta 21 segundo. Mikel Laboa esan dizut, Bai. Nun jaio zen? Donostin. Seguro? Seguro ez, baina ezker egon esken Zein minuta jaio zen Mikel Laboa, jaio. Donostin. Itzaude seguro? Ez. Ba, egunero ikasten da zeo zer. Bai, Donosti jaio zen Mikel Laboa, oso ondo! Ez dakit norri, ondo, esan du! Txaloto, oso ondo! Ale, kuadrillako baten amak esan dozta. Zure kuadrillako baten amak esan dizu. Bai. Jarra dezagon, zu bergaraku ezera orduan. Bai. Oso gaztia. Bergarakua, bergarakua. Zue be azentu epintzen dozue, kanpoko guztitxak berdina esaten dozko zue. Bueno, ez da, nire esan zuten, zuk esan bergarakue, dari bergarakue. Ez da, guk ez daue, ez da konturatzen nola esaten dugun. Bueno, beste galdera, bega. Vale. Denbora, nork aurkeztu zuen txiskola saioa. Txiskola saioa. Nork aurkeztu zuen txiskola saioa. ETB bat, oso aurkez ezaguna. Kika Monarraiz. Bai? Nola? Kika Monarraiz. Amonarraiz, seguro? Bai. Seguro? Bai. Kiko Monarraiz? Kike Monarraiz? Amonarriz. Seguro? Bai. Denbora? Jakin baina beto, baina bai. Bat eta 46 segundu. A ber, Amunarraiz, Amunarraia, Amunarriz, nola da? Amonarriz, Kike Amonarriz. Hori da, azkenin esan duzuna. Bai. Txiskola saioa. Bai. Etzen ezagutzen programa? Bai, baina ez negizen nola berez. Bueno, Kike Amonarriz. Bai, beraz zen aurkezlea. Beraz, bertze 20 euro. Txaloto, sondo. Aizo, zure lagun hauek jakintxua. Motibatzen dare. Bueno, sondo. Pagami alditxut honekin da. Zema dituzu ja? 60 euro. Eta minutu bat eta 46 segundo. Seguramente. Ze, biharrera juergen martzo? Bai. Osa, gaur gabian ninduzu. Biharrera bai. Ostiran baitxain eban. Osa, egunero juerga? Eta nola mantentzen zu aurpegi politi hori hola? Goizeko ziretan fundatako kontzertura Zer den gazti izatia. Ai, ama! Denbora,
Nork idatzi zuen Itxaropen handiak novela? Nork idatzi zuen Itxaropen handiak novela? Behar izan ezkero itzuli. Itxaropen Hau handiak izenburua novela? euskaraz bota dizut, baina itzuli. Itxaropen handiak. Julen, Esperanza, bakarrik galdea txat. Zagite kasteleaz izango te den Itxaropen handiak novela Grandes zenek idatzi Esperanzas. zean. Grandes Esperanzas. Dakizu? Ala meta, dakizu? Grandes Esperanzas. Eta ingelesez, behiratu Ez, ez Wikipedian. dut, ez, paso. Googleen behiratu, bazare. Paso, Paso? Bai. Denbora. paso. Itxaropen handiak. Grandes Esperanzas gazteleraz. Batzuetan inbar da itzuli. Ados? Vale. Eta nik galdetu dizut nork idatzi zuen liburu hori, ez da? Novela hori. Bai. Charles Dickensek. Amiga! Bai. Amiga, itxaropen handiak. Venga, €1. Itxaropenak bazen itun gehiago irabazteko, baina txak! Bueno, ondiokan geratzen da, ondiokan Bai, bai, erditxo bai, baino bai. gehiago geratzen da. Erdia baino gehiago, 2:22, eta bainikan 5 minutuak eta hortu arte hortzen da. Ontsa, Hori da. pauzu arte, venga, bazen. Aizto, hau giru hemen, Politia. Bai, Joder. kristara, baina negua. Eta lan egin behar. Lan egin behar, zeko nik nerekin 5 minutun bukau bino aldengo, Ba, zo? gero zen, Eta nik hemen gero gerau. zen. Amigo, jarraitu, bine lehenbiziko zurekin. Kale. Venga, denbora, nor da Eusko Alderdi Jeltzaleko presidentea? EAJaren presidentea. Vale. Venga, azkar. Barkatu galdera bat, EAJ-ko presidentia zein ja? EAJ-ko presidentia. Zagizu? Barkatu, EAJ-ko presidentia zein jan bakizu? EAJ-ko presidentia, Eusko Alderdi Jeltzaleko, bai. Presidentia EAJ-koa, presidentia. EAJ-ko presidentia zein ja? De EAJ, el El presidentia. presidente de EAJ. Urkullu, kalbo hori, kalbo Urkullu. Hori esan Presidentia. Arzalluz. Presidentia Urkullu. Urkullu baina da, lehendakarixa. Bai, bere laguna kalbo hori, zela da. Ana Sagasti. Ez, Egibar. Egibar ez da izan. Uno de EAJ, Egibar ez da Topau izan. diozu bat amaiz PNV. Joder. Urkullu alda, hoi zalda Eusko Jaurlaritzakoa, gobernukoa. Ez, galdera. Bi, ari horre... Raixa, ari da galdezka. Nor ote den EAJaren presidentia. Barkatu, EAJ-ko presidentia bakizu ezein jan? Hortuzar. Julian Joatzen. Hortuzar izena? Hortuzar. Bueno, denbora, ya está. Raixa, ya está. Torri. Hortuzar, bai, behin entzun da, nik ere bai. Behin entzun, galdetu du etxeki, Mundu hemen batzuk, urkullu. Urkullu, Ez, lehendakarixa da. Hoi da, perdón, EAJaren presidente... Urtetzagaten, gero esan duzta Anasagasti. Anasagasti. Egibarbe, baina Egibarba Gipuzkoakoa. Gipuzkoakoa hori da. Vale. Orduan, EAJaren presidentia nagusia edo, nor da? Hortuzar. Hortuzar. Baina, garai baten etzen ebilete ben. Bai, Andoni Hortuzar, oso ondo, txalo, gero bat. Andoni, Bai, Andoni Hortuzar, EAJaren presidentia, ETB-nen nagusi izan dozena. Vale. Eta horrekoa Josio Nimaz, eta aurrekoa... izan duzen Josio Nimaz, hori da. Eta Arzalluz, Xabier Arzalluz, lehena hota. Baina hori ja erretirauta dago, ez? Hori ja erretirauta dago. Rauta, bueno, hortzen dabil, baina, ez dakit zertan. Baina hortzen dabil, bai. 4 minutu eta 4 segundu. Eta etxenan galdera zaila hau, Etxenan galdera zaila. Hombre, gure edadeko jendianako igual bai, ez? Ez, politikan da, behintzat irakurri eta jekin bardia gauza. Bai, irakurrita bai, baina... Agintean hortzu dauden behintzat, erresponsable handia dokate, eta beraiek hartzen dituzten neurrin arabera, guretzat hona otxarra. Amiga! Bueno, pres, jara ezagun, denbora, zein pertsonaia zen Jennifer Aniston Friends telesailean. Zein, izena, Pertsonaia. Rachel, bai, denbora, 57. Ala ere guapísima, bera da muitu behar dana, Zu bazenekien? Seguro ez. Erran baita ongi geratuko zeata, gauan labar. Bueno, Rachel, bai, Jennifer Aniston. Zua gertu jako zinean egirati. Berai esker,
Bertxogei euro, bai, ala da, Rachel. Rabak ondo merezitza. Rabak ondo merezita, nik ere bai, A ber, ja, eskuzabal jokatzen duzu nik bezala. Tori, Eskerrik asko. 4 minutu eta 17 segundu, zema diru ja, 80 egun. Bera, 80 euro. Nik pañuelo regalauko zut. Ah, bueno, baina, Ondo petzatzen edozein gauza hartatuz gero, osea, Ja zuretako. ja netako, Zuretako. irabazi, ala ez irabazi dira, zuek aparatzen diazu. Zuretako. Oso ondo. Bega, denbora, zein musika taldetan abesten zuen Ana Torrojak. Mekano. Ziur? Bai. Bai? Denbora, 8:25. Ana Torroja, Bai. Mekano taldea. Mekano. Bai. Bai. Bai, ala da. Mekano taldean, hori bertzogei euro. Eskerrik Oso ondo. Zenbat ja? 8:25 eta 1 euro. Pipa batean. Bai, Batxizu rabak gaur, bihar eta etzirako ere, eta etzida mugerako. Bai. Konten, ezta? Bai. Eta horretaz gain gustora, barre batzu botatzen. Eta gainera segitzuan pasoga, petzatzen nervixo gehiago ekiko nebara. Nerviozu dokazu noi kasta eta... emakumea. Bueno, denbora, zein da estatu batuetako presidentearen izen osoa? Behar dut izen osoa, Estatu batuetako presidentearen edo izena izen osoa. Barack Obama. Barack Obama, Bai. izen osoa, Bai. geratuko dut, Bai. Denbora, 4:43. Barack Obama, bai, guk horrela ezagutzen dugu. Baina horregatik galdetu dizut, izen osoa. Barack Obama, baina erdian badago beste bat. Hussein. Barack Hussein Obama. Ba, 20 euro gutxiko, eta da, Barack Hussein Obama, eta Hussein izanarekin eta Estatu Batuetako presidentia Ja, dauken historia ginez. bitxia da behintzat. Bueno, ba, 4:43, segi gora, hemen taberna ondoan jarriko gehiago, eta ber jarraba batzuk ataratzen dituen gure raixa neska politanek. 4:43, hortikan pasar zigor, hemen pasa. Eta jarraituko du galderak egiten. Bueno, pres horreko galderako. Gainera familiakoa daukator. Nor? Kontzertuko batio. Bai, osabar dago? Bai. Ba, ez duk espadak izo bere osabar dakien, bale? Bale. Venga, denbora, zein da Turkiako txampona? 15 segundo falta. Azkari Irati, marko oso Turkiako azkar. txampona? Turkiako txampona, la moneda de Turquia. Venga, azkar. Lira Venga. turka. 3, 2, 1, Lira denbora! turka. Lira turka. Lira turka? Bai. Zu bai zarela lira turka. Edo niraiz lira turka. Bueno, esango izut, denbora barrenian. Bai. Honetan ere eskuzabal jokatu dugu doala. Ordon, Turkiako txampona zure ustez, Lira turka. lira turka dala. Ez lira esterlina. Ez. Bueno, lira turka, bai! Oso ondo, bertze bai, oso ondo, txaloto! Amamati! 20 euro, oso ondo. Amamati! Patiz da osaba, Ez. osabak etzekin. Ez. Erran, osaba pakete. Osaba pakete. Osaba musiko. Ah, musiko, ya está. Gaur nahiko hain jau solua hain da Baina kontzertuan. musika ondo nainez, lira turkoak etera, estan altu ere, euroak eta dolarrak Bai, eta... bai. Vale, bueno, a ver, zenbat diru? 120 izan daiteke? 100. Azkenengoa galduta. Bat, bi, Barack hiru, Obama. bale. Barak, Hussein Obama. vale, oso ondo. Vale, 100 euro, ez dago bat ere gaizki. Baina lortzen dituzu 200. Bikoiztu iten alduzu kantidade hau. Beste galea bat. Proba bat gaitu barko zu. Honekin geratzen nahi. Seguro? Seguro. Txori askuan, Hobeto. bestiak baino, Eta ez? nik esate dut impulsiba naizela, baina Bai. naixo dut. Eban bainulua, Venga, oso ondo. ondo merezitza gainea. Julan Jantzi eskuzabal, 100 euro, 2 muso, eta txalo zaparra da bat, 100 euro, eramantziola, oso ondo. Eta nik hau jarriko tola xen, jarri hemen argazitxoa da koiuta. Bat, dita, 3, Bost baiet.